Bueno, ni naz Iñaki Zuruaga, Intxaurrandieta, Lezon jaiua. 1959ko uztailaren 5ean jaiua, Lezon. Kale nagusia 40, lehen zen 36, orain Hernanin. Eta gurasoak Lezokuak. Eta bai, Lezon jaiuak, eta aita zen Gabiria baserrikua, eta gero kalea etorritakoak. Eta amanaldetik zen Eustakio eta zer. Amona zen zerakoa, Ergobikua. Haian aldetik berriz, Olazerik, Lezon bizien Olazerik denenak dira Oiartzuarrak. Gerrako kontua dakizkit, aita kontatutako gauzak, ez? Militarrak altxa zirenean, orduan, aitonak zen Antxoko portoko enkargatua, eta han aduana zenetan jentzutena Osaba Josiek, Hipolitok, orduan, behan haien eraginagatik izan zuten jendea, hemen jendea bertzalia arriskoan zegoen jendea Bilbora eramateko posibilitatea izan zuten. Ramon de la Sotak bialduzun barku bat. Orduan pixka bat Bilbora refugiatuak joteko, ez da. Orduan aitonak Lezon pixka bat arriskuan jendeak konprometitu zeztunak eta edibidez beraz erde eta jende multzo bat hartu eta jontzien barkuan Bilbora. Etxea zaintzen gatu ziren bi anaiak gazteak, Hipolito eta Inazio. Uztailetik iraila arte, sartu aurretik, hor egoten ziren. Eta nik ez dakiz zergatik, hori da gauza bat ulertu zutena. Zeak mutilzarrak, ama lehenguzuak, bakizu, Manuel, joten zen hau Manuel eta kulatakin. Eta besti, beldurrez ez, beldurra gazteak ziren, eta igual Osabak 6 urte, horako zer, atiak 17, eta egun batian, tximinionek pentsatu zuen txerri pixa prestatzea. Gaur behi da egon naz, orain jobazan azien lehiotik, bekatzen bazaz lehen bakizuten nola persienak iztentzien ora, ez? Eta orduan lehioa itxik gabe, eta hori intzioten prestatu, horako kaldera ondio pixa, txerri pixago, eta etorri ikusten, etorrek eta, karo, persienetik goitiken ikusi jentzen, betikan ez da ikusten, ez da ikusten. Orduan, abiatu etorri zen, eta brrra, kalderako da pixa. Eta, Manuel, txerri bila! Tropak sartu zirenien, nire aitak ez zituen, 18 urte oraindik. Baina, baitu eman zuten. Norbaitek eman zuen ere aitan izena, horako zen, anai txikiak zituz, arraba txikiak eta zer guztiak, eta behazarrena zen, eta eraman intzuten tropak etorri zirenean. 18 urte bete aurretik, eta itzuli zen etxea 25 urtekin. Jontzen Teruelgo frentean, eta gero jontzien Valentzira hartzea, eta Valentzia hartu zutenean, gerra bukatu zen, eta ondoren, zetoazten torpak, Madrid aldean. Madriden, gatu zen, eta Zoloiskako denbora zutenak, hartu eta Afrika. Beste la urte Afrikan. Jose Intxaurrandieta Etxenike. Zen Osaba Lezon jaiua bai. Gerra etorre zenien, beha Zoloiska ustu jonda zela, eta orduan egon zen Loiolako zeakin, eta orduan jaso zen gudariakin. Zenian, geha sartu zen intxortan saseta bataioian. Baina aurretik hemen izan ziren gora bera horiek konpontzen eta seguzia, orduan PNV-ko bataioiak eta oraindik ingabe zauden, ezta? Eta Donostiko eskanbilak eta ze hortan, beha posizionatu zen zeakin, orduan gudarian zebatien, eta karo, pentsatzen dut, ikasketan gatikan horako zozer izendatuko zuten sargentua. Eta PNV jaso zuen zebat, ez dakit, informazio bat izan zuten
Santo Kristo erretzea zikoaztela. Eta orduan, Irunen oraindik resistitzen nahi ziren zenetekuak, eta esan, hemen, karo, bikailua badakiko zein zen. Don Eusebio Garmendia, fascista morratua, ez da? Orduan, Osaba etorri zen bere patrullakin, eta egon zien egun batzuek zaintzen, Santo Kristo zaintzen. Eta gero Irun eroi zenien, Donostira errateratu ziren, eta ana induzien berriz Santa Maria Eliza zaintzeko. Orduan, ibili ziren, hori bi frentetan, bat fasisten aurka eta bestia gero zeneteko zeakin, eta Osaba egon zen, kale nagusia badakizuten, Donostian, hor Santa Maria eta gero kale nagusia, ezta? Kale nagusian bukaeran hor libreri bat, eskina hortan, etorri zen kotxe bat, ikusten denez, zenetekuak, pasazien azkeneko gotxea erretiradan, zedila sartzen nahi ziren tropak, ilan 13an, sartu ziren Donostian. Eta nire Osabak ikusi zituen, harta jaunako famatu haiek, ikusi zituen txapelgorriak sartzen tiroka, zebilen, eta orduan erretiratu dintzien. Baina erretiratu horretikan, pasazen, segurazki etzien jotzea botako, baina han gudaria entzilako zaintzen, torri zen kotxe bat, metroiatu dintzien, tenetekuak. Eta gero azkenia guziz duztenieak sartu ziren portura, eta kano bat hartu, eta juntzien Bizkaia da. Eta han sartu zen Saseta batalioian. Eta Saseta batalioian zen hori intxortan. Zuzentu zituen zeak, García Baliño. General García Baliño, Bilbon sartu zena. Eta etorri ziren Nafarrotik, eta batzuek jontzien zuzenian portotik behazeina, eta bestia pasazien jendia biltzen Segamatik. Eta Segama, Segura, guztiak orko jende guztia hartu, eta horiek gintzuten bilketa ejertzitako, eta nahaitek egin bezala, eta ekartu ziren denak behazeina. Eta behazein hartu zutenean, resistentzi gutxi, UGT bakarri izan eta gaina zuten armeik eta zerre, behazein neutralizatu zutenean jutzien Zumarra galdea. Eta gero Zumarratik deskargatik pasa ondoren, gero Bergara sartu ziren, eta hor dikontzien Angiozarrea. Eta hor zikoan artilleria guztia. Gertatu zen, gurutzatzen den zehortan, Angiozarre elgeta eta gero Kanpazarrea joteko, Kanpazarretik pasa behar zuten, eta hor jarri zen trintxera horrek 7 hilabete egin ontzun. Ezin zien pasa. Eta karo, gertatu zen, abiazioa behartuten nahi derrigorrez. Binon, esaten dizuten arrazoiengatik, abiazioak jaisten baldin bat zen, kasku hor da, egiteko, bombak zehazmeatz ondo botatzeko edo egiteko, badi asko, udala kontra joten dira. Bombardeatu zutenean intxorta, tropak sartu ziren Kanpazarretik barrura, hartu zuten Elorrio eta hortik jotzien zuzenian sartu ziren. Eta zen García Baliño, generala sartu zen Bilbon. Orduan Osaba, zauritu zutenean, eman zuten segituan basurtoa. Gero, senatu horretik noski, sartu ziren tropak Bilbon, eta tropa sartu zenean, orduan hartu zuten Osaba eta eraman zuten itxasoz Azkainia. Hori, senatu arte, eta han ikasi zuen alparratak egiten. Eta gero, gerra bukatu ondoren, etorri ziren, nire atxona eta denak etorri ziren Bilbotik, eta Osaba etorri ziren. Osaba etorri zenean, harrapatu zuten eta bataio eta rebajadoreta. Ez dakigu. Ez zigun kontatu. Eta dena den, etorri zenean bataio eta rebajadoretatik 3 urte pasa zituen. Eta etorri zenean, inork ez zion lanik eman.